Ana, zein da Gurutzetako esperientzia? Asko xumeago eta askoz laburrago, ez? A ber, gurea atzo Iñaki Martínez de Lunak esaten zuen gauzak planifikatu egin behar direla, baina batzutan, pues, euskaldunok ekin egiten diogula, eta horrela hasi ginen gu be. Gu planifikatu genuen normalkuntzako lana, ez? Eta gero, bueno, pues, hor, eremu guztietan edo ahalik eta eremu gehienetan parte hartzeko edo inplikatzeko nahi horretan, pues, ikusi genuen ia ia gure burua horre Agenda 21ekoekin batera lan egiten, ez? Dinote holan. Orduan, bueno, pues hor egiten genuen guk horre urtetan komiki lehiaketa bat, pixka bat euskera ez formala lantzeko, ez zer, beti gaiak ziren euskal kultura, eta bueno, pixka bat tradizioak eta lan ikasleek ikus dezatela, eta momentu baten ikusi genuen, bueno, pues, Agenda 21ekoek ere zeo zer errotu nahi zutela hor institutuan, eta bueno, erabaki genuen batera egitea, ez, aprobetxatu genuen, bueno, pues, horretarako ez dakit imaginazioa edo zer izan genuen, ba, ura edo gure asmoa zen, lanbideak lantzea, ez, eta horiek, energiak eta holako Agenda 21eko gai horrekin, eta bueno, uztartu genuen errotak, almadiak, komiki baten, eta bueno, pues azken finean esperientzia polita izan zen, ez, eta lortu genuen, bueno, pues gutxienez eraginkorra eta horre, bidai lagunak izaten, ez, ez bakarrik, izatean. Gero ere, pues beharrak, azken finean ez dakit, beharrek, agintzen, gaituzte eta pixka bat, bultzatzen, gaituztela, pues, ere I K T-ak, ez? Azken finean zeo zer egin nahi baldin bagenuen, pues behar genituen tresna berriak. Egia da hemen nik uste, osea, zaila da, verbalizatzeko eta hor, egituratzeko, ez? Baina, importantea da, elkarbizitza berak, ez? Irakasleen, arteko sintonia eta argi dago guztion artean ez daola sortzen, baina batzutan, bai, pues, sortu egiten dala, ez? Eta, pues, aprobetxatu egin behar dan. Orduan, momentu baten, pues, empatia sortu zan, I K T-ko arduradun artean eta normalkuntza batzordekideen artean, ez bakarrik nirekiko. Eta orduan, bueno, pues, bai, atara zitzaigun oso proiektu polita, ba, komiki batzuk hor digitalizatu genituen, beste batzuk animatu, eta egia esan, esperientzia politak ikasleek gustorago bukatu, egon zinen, aritu ziren lana gustora, eta bueno, pues, lan ez. Eta handik, pues, aurtengo ikasturte honetarako, berriztatzeko proiektua batera aurkeztu dugu, ez? Orduan, nahi gabe, nolabait esan, bueno, nahi gabe, dinot, intentzio pixka bat bai egon dala, baina esan nahi dut, ia, ia planifikatu edo, egituratu barik zer nahi genuen edo lan, pues, azken finean, egin dugu zehar lerro bat edo horre lan egiteko nik uste nahiko interesgarria, eta batez be ez gaudela bakarrik edo ez dugula, klaustrokideak ez ditugula bombardeatzen, orain Agenda 21ekoak hau egingo dugu, orain, momentu horretan, zara normalkuntzakoa, orain irakasleak egin behar dau ez dakit zer I K T-koa, orduan, bueno, pues, globaltasun txiki bat eta asko xumeago, baina nik uste lortu dugula.